eskatu, antolatzaile, egin diaten gonbidapena. Zuekin oso bihotzekoa dudan gai bat partekatzeko aukera ematen diatelako. Eta oraintxe ere, eskertu behar, aurretik izan ditugun bi azalpenei hain zuzen ere, ba, esan behar nituen hain barroza ba, bultzatzera datozelako. Por alusiones, hasiko naiz, Xabierrek zuzenean bota baitit harria. Orduan, esan beharra daukat, nik eleaniztasunean sinisten dudala, bide luze bat egin dudala horren inguruan, eta hizkuntzen arteko elkarmenpetasunean sinisten dut, hizkuntzak bata bestearekin elikatu, elkar elikatu egiten dutela, eta elkarren elikadura horretan garatzen direla sinisten dut, eleaniztasun gehigarria posible dela eta gertatzen dela sinisten dut, frogatu dudalako. Eta beraz, ez dut uste soluzioa danik hizkuntza bakoitzari begira jartzea eta noiz bat eta noiz bestea eta horrelako defensa sistemetara bueltatzea ez dut uste soluzioa danik, baizik eta ikuspegi integralago bat, hain zuzen ere, zabalago bat plantatu beharra ikusten dut nik hizkuntzen trataera daukagun. Uste eta aurrera begira egin behar dugula lana eta aurrera begira hortan hizkuntzen arteko junetorri nahita nahi ezkoa ditugu eta ikuspegi elean iztun orokor hori ere nahita nahi ezkoa dugu. Eta uste, aipatu diren datuetan pena mandi demora pixka bat gehiago zeukitzea gauzak afinartzeko, zen benetan izan da zaparra da oso interesgarria, baina handia izan da, eta datuak ba, askotan, guain, horiek pixka bat lasaitasunez aztertu egin behar dira, eta baina bai, iruditzen zait, aipatzen ari naizen eleaniztasun gehigarriaren eta ikuspegi integralaren aldeko datu garbi bat emandala, eta hori da, eleaniztasun egitasmoak dituzten ikastetxeak egiten dute aurrera, hizkuntza guztietan hobetu ari dirala. Eta beraz, hain zuzen ere, proiektu eleaniztun horiek dituzten ikastetxeak dira, ikuspegi integrala bat garatzen ari direnak, elkarlanean ari direnak, iparra garbi jarri direnak hizkuntza trataeran, eta erabakiak hartu dituztenak, plangitzak egin dituztenak, eta elkarrekin lanean aurrera dituztenak, eta maitzak hor dut. Uste bidea hori dela, eta hain zuzen ere, horregatik hizkuntzaren trataera integrala da niretzat ez dakit integral kontzeptua nahiko berritzat integrala eta integratua nahiko berritzat gerratu zaigu ezi berrin uste batzutan asgarria ere gertatzen zaigula zer da bata eta zer da bestea nik banaketa garria egiten dut ez dakit erreala da baina uste lagungarria egiten dela hizkuntzen trataera integrala ikuspegi orokor horretan ikusten dut, hizkuntza guztiak eta eskolako komunikazio guztiak barne hartzen dituen trataera, beraz, integrala, izotzen ere, oro hartzailea dena, eta integratua ba, gehiago hizkuntza esparruko kurrikulumaren barruko ikuspegi disiplinarragoa bezala planteatuko nuke, eta hizkuntzen artean gertatzen dira unetorri horiek kudeatzeko egiten lan plantamendua. Eta uste, egin gure bizaioa pixka bat horrela planteatuta ditugula. Integrala hizkuntza guztiak eta komunikazio eremu guztiak planteatzen ditu danean, garbi dago honen atzian dagoen plantamendu garbia da hizkuntzak ez dirala ikasten eta gero erabiltzen. Erabiliz ikasten dirala, eginez ikasten dirala, ezta. Hizkuntzak egiten ditugun une bakoitzean ari gara hizkuntza elikatzen eta hizkuntza garatzen. Hor ere nahiko pozgarria egin zait eman den dato bat eta hau da gaitasun handienak daukaten ikasleek erabilera handiagoa ere badutela
eta pentsatzen dut kontrako bidea ere berdin-berdin gertatuko dela, erabili gehiago egiten duen horrek, bagaitasun handiagoa garatzen duela, ezta. Hizkuntzak egin egiten dira, eta egin horretan, ekite horretan, ikasten dira, garatzen dira. Eta beraz, eskolako ekimen guztien bitartez, ari gera, hizkuntza garatzen laguntzen, hizkuntzak garatzen laguntzen ikaslei, eta hortan, guztio gara erantzule. Guztio gara erantzule, guztio gara hor gertatzen denaren... Barkatu baino, sarrera aldatu egin dut eta orain. Ez iraten dagoen beste kontzeptu importante bat, azpimarratu nahiko nuke, zen hau bai dela gaur esan diranekin ere guztiz bat nator, bada momentu honetan garbi eduki behar dugun zerbait, ezta? Eleritasuna hezkuntza eleaniztunaren baitan. Inglesaren kezka izan dugu azken urte hauetan oso modan jarri zaigun gai bada, eta egiten ben zenbat ikastetxe zaudeten inglesez gaiak irakasten. Esko altxatzen bat zute bizkat ikusteko? Asko! Ingleseko irakasle, etzeratenok zenbat zeaten? Ez, etzeratenok. Beraz, beste arloetako irakasleak, orain inglesez, hizkuntzako irakasle bai, baina beste arloetako ikasgaiak irakasten ari zarete momentu honetan. Horrek esan nahi du, entzulegoaren gehiengoa inglesarekin kezkatuta datorrela. Hala? Esku asko ikusi ditu. Hori da gertatzen nahi zaiguna. Momentu honetan badirudi inglesak sortzen dizkigula kezka nagusiak, eta normala da hori, azkenean, badakigu, ikasgai bat inglesez ematen dugun momentuan, ikasleen gana iristeko pareta daukagula, eta hizkuntzaren pareta daukagula. Guk irakatsi nahi duguna, bideratu nahi dugun ezagutza, prozedura, kompetentzia hori bideratzeko paretan kontra jo, eta pareta hori zulatzeko bidean bilatu behar ditugula, eta hortan, urte hauetan, bide luzea egin dugu eta oso interesgarria. Behartuta, paretan kontra buruarekin jo dugunean, behartuta izan geha, gauzak austartzeko, ze hizkuntza gara sortzen dira, hizkuntza akademikoak zer suposatzen dien ikasleei, eta horren inguruan, horri nola erantzun bideak bilatzeko. Garbi ikusi dugu, baliabide oso onak behar ditugula, irakasleen hizkuntza maila, hizkuntza eredua, eta baita ere prestakuntza didaktikoa izugarri ona behar dela, elementu horiek guztiak oso agerian jarri zaizkigu inglesaren kasuan. Euskararekin zer gertatzen zaigu? Euskararekin sortzen zaigun leloa, etengabekoa, duela gutxi berriro ere, de eredua behar dugu, de ereduan daude maitzarik onenak, de eredua behar dugu, de eredua badauka, bu! Zanaet, ikusten ari gara, bilakaera hori da, eta hor daukagu. Oain, beru horrekin zer egin. Erantzuna, erantzun bakarra ez da hori. Bada, importantzea da. Euskara ez bizitzeko eta ikasteko inguru egoki bat eukitzea oso importantzea da euskara garatzeko. Baina hortik aurrera zer? Argitxoaren kriseluaren izpi magikoekin, badirudi euskara osmosis bidez sartzen zaigura, ba ez? Konturatu behar gara, gura aurrean dauden ikasleek, bigarren hizkuntza batean ari direla ikasten, eta ikastearekin batera, gure ikasgaiak edo gure ezagutza horiek barneratzearekin batera, hizkuntza ere ikasten ari dira. Askotan, jokatzen dugu, hizkuntza lista garden bat izango balitz bezala, ez da? Euskara, gutxi gora bera jarraitzen dute, gutxi gora bera eskaintzen dizkiegun zereginak bideratzeko gai dira, eta hor, badirudi, edukitara edo kompetentzitara iristeko, lantzen ari geran, edo irakatzen ari geran urtara iristeko,
ba, kristal garden badaukagula hizkuntzarena eta konturature ez gara egiten. Baina gure ikasle askok eta askok pareta, batzuk pareta bera ere izango dute euskeraz, baina askok eta askok gehientsunak seguru aski kristal lausua besteik ez daukate. Eta hartzean dagoen hori bereganatzeko, prozesatzeko, adierazteko laguntza behar dute. Ez dira gauza berriak, kristal hori garbitu egin behar dugu eta hori garbitzeko behar ditugu baliabideak, behar dugu hizkuntza agerian jarri, etengabe hizkuntzari begira jarri, eta hor egin beharreko lana zehaztu eta sistematizatu behar dugu. Gaztelania oso, hori nire kezka ere bada, eta gaztelaniaren kasuan uste errez hitz egiten dugula ere, eta datuek bermatzen dute esaten duguna, gaztelania bada omen dakite, ez dakite hemen eskuak altxatu beharko bagenitu, nolago pixkatxoak ezkatuta ikasleen gaztelania mailarekin. Unibertsitatean ikuste, eh? Bueno, euskara mailarekin, esango dizu, eh? Banago da, eh? Ingelesa mailarekin baita eta estatistika gaztelaniaz ere zerbait egin beharra badaukagu eta zorionez gero ta gehiago hainbat testuingurutan zorionez bizitza euskeraz gertatzetarako zorionez diot horrek esperantza pixka bat ematen digu blako euskararekiko ezta baina horrek esan nahi du ere gaztelaniari erreparatu egin behar zaiola, eta hainbat testu ingurutan, serio erreparatu behar zaiola, kristal hori hor daukagula, eta etxean eta kalean egiten duten gaztelaniarekin, ba gero, Madridera joan nahi baldin badira unibertsitatera ikastera, edo edozein lanbidetan, funtsezko lan bat egin nahi baldin badute, barazoak topatuko dituzte. Eta hori, ba, bizitzarako esatzen dugun horretan, hizkuntza guztiei, begira jarri behar gerala esaten nuen, eta hori importantea da. Eta erantzunak, arazoak, beharrak, eta erantzunak ez diren desberdinak. Berriro noa, esaten nuen horretan ez da, eskintzen arteko elkar menpetasuna. Gauza asko daude, hizkuntzen artean, partekatzen diranak, eta komunak diranak. Eta horiei begira jarri behar gera, eta ikuspegi integral horretan, horiei begira, horri parra jarri, eta danak elkarrekin egin darkoan dituzte, hain bat lan. Gauzta asko dakizkigu eta bide luzea egin dugu. Horietako bat, dakiguna da, gauza bat dala, personarteko harremanetako hizkuntza, eta bestea dala, eskolarako behar dugun hizkuntza akademikoa. Hizkuntza akademiko hori, guk baliatzen dugun hori, errestasunez baliatzen dugun hori ikasleak ikasi egin behar du, ikaslearentzat arrotza da, berdin dio, ama hizkuntza zein du, edo ze edo eskolako hizkuntza bera duen edo ez, guztiontza da hizkuntza akademiko, kognitibo akademiko hori berria arrotza, eta guztiok behar dute hori garatzeko laguntza. Guztiok ari gara, hizkuntza baliatzen tresna nagusitzat lanerako. Egi, berde dio zer irakasten ari gara, hizkuntza dugu tresna horretarako. Beraz, gure tresna hori nola baliatzen dugun eta nola kudeatzen dugun, azkenean gure ardura da eta erantzunkizun handia daukagu ikasleen hizkuntza bilakara horretan. Hau ere ez da berria, diskurso hau, noztik. Uste, laro gaita marrean jasina izanean, kontu hauekin hasi nintzanean, aipatzen genuela, ez da, izkuntza guztio gara izkuntza irakasle, eta gara. Izkuntzak egiten ditugun bakoitzean, ari gara ereduak ematen, ari gara laguntzak ematen, ari gara bideak irikitzen ikaslei, eta erantzukizun hori bada. Babada garaia hori diskursotik, operatibizazioa ekartzeko, eta orain daukagun eredu honetan, bagerian daukagu, oain ez da diskursoa gure erantzukizuna da. Ardura pasa zaigu, eta oso garbia daukagu,
komunikatzeko kompetentziaren kooperatibizazioan eta nahizko dugu guztion ardura bat. Bai disiplinatako irakasleenak, bai hizkuntza irakasleenak, gero pixkate ipatuko dut. Komunikatzeko kompetentzia honek besarkatzen ditu gauza guztiak eta baldintzatzen ditu, hori ere ikusi dugu gau, baldintzatzen ditu beste gauza guztiak. Beste ikasketa prozesu guztia dago baldintzatuta hizkuntz kompetentzia mailarekin. Beraz, serio hartzeko gaia daukagu eta bada garaia pixka bat gauzak sistematizatzeko. Aipatu da beste datu interesgarri bat, gero uste Teresak eratzen zuen aipatuko dula, baina irakurketaren kaso ez da. Ondo irakurtzen ez duenak, ba ezin ditu ikasgaietako ikasketak garrezela bideratu. Normala, tresna ezin ez badu ondo menperatzen. Eta irakurtzea ez da zerbait ikasi, jakin eta bukatzen dena, lehenengo mailako, noiz jartzen dugu, astesanturako edo, azten geha, hortik aurrea, hirugarren mailara arte, eta hortik aurrea badirudi, jakin behar dutela, eta ez dakitela, ez dakite irakurtzen, esaten dagoela. Bakoitza gure ikasgaierako, gure zereginetarako, irakurketa tresna bezala baliatzen dugu, eta bakoitzak daukagu, erantzukizuna, tresna hori, nola baliatu, nola kudeatu, eta nola irakatsi. Pista batzuk. Eta nik uste baditu gula batuak, hain zuzen ere, lehen esaten genuen inglesa kezka hundia sortzen digula, pareta bat pagula, ba hor pila bat ikasi dugu. Urte batzu dira, 2000 garren urtean hasi ginen ikas gaiak ingelesez irakasten, eta paretan kontra jotzen. Asko ikasi dugu, eta informazio asko daukagu gauzak nola egin. Eta datuak baditugu partekatzeko modukoak eta lantzeko modukoak. Operatibizatzeko momentuan, zer daukagu batetik hizkuntza akademiko hori guztiok baliatzen dugu oinarrizko hizkuntza akademikorako behar komunak ditugu. Guztiok, berdin dio zertan ari geran, gela barruan zer lan gota egiten dugun, guztiok daukagu ditugu hainbat gauza komunak direnak. Gelan gertatzen den irakaskuntza, ikaskuntza prozesu horretan, komunak diren gauzak. Eta erantzunak ere, eta beharrak ere, komunak ditugu. Hizkuntza baten edo bestean, ikasle mota batek edo beste batek, laguntzak beharko ditu. Aldamiajea beharko du. Ez dira gauza berriak, ari naiz, gauzak biltzen, ez asmatzak orain batean. Aldamiajea behar dut. Batzuk beharko dute oso era xumean, oso era zehatzan laguntza. Beharko dute eskutik helduta, edo bizikletaren eredua adibidea jarrita daukat, beti batzen dugulako ez da, hori ere aspaldiko metafora dugu, hizkuntza ikastea bizikletan ibiltzea bezala da ez da. Bizikleta horretan ibiltzeko batzuk behar dute zuharrezko laguntza. Eta beharko dute helduak, irakasleak, eskutik helduta edo laguntza barra horretatik helduta poliki bidea egitea. Hori da inglesean egin dugun bidea. Ematen dizkiogu eredu itxi-itxiak, oso errepikakorrak, beti modu berean eskaini eta adierazi egiten dugunak, laguntza bisual eta erabateko laguntzak eskainita, eta poliki badirpa ikaslea egin beharreko horiek egiten, helduaren laguntzaz. Pixka bat gehiago ikasten ari denean, gero eta autonomia gehiago, hain korpitxoekin bidea egiten, eta hor ja autonomia pixka da gehiago, bestera bateko prozedurak eskatzen dizkigu, eta azkenia bere bizikletatxoan badikoa. Eskolan behar deguna da, hain zuzen ere, tresna kutxa bat. Non urpitxoiek eta barratxoiek dana bilduta ditugun, identifikatuta ditugun, komunean jarrita ditugun, eta kaxa hori guztiontzat, balia beharrea da,
segun eta zizkuntzatan ari geran hartuko dugu edo ez dugu hartuko, porpiltxo hartuko dugu, barra hartuko dugu edo zer ez dugu hartuko, eta beste hizkuntza baten ari baldin bagea, dana beharko dugu, ikasle honek beharko ditu urbiltxoak eta honek ez ditu beharko. Kutxa komuna. Kutxa komun hori, tresna kutxa komun hori, hizkuntza akademikoa aldamiatzeko lagunduko diguna, euskeraz ere, ingelesez, gaztelania zenbat ikaslekin, askorekin, gero eta gehiagorekin, ez da, beste hizkuntza batzuk ere, badituguna, hiru hizkuntzen artean transferigarriak eta komunak izan daitezkeen elementuak dira. Prozedurak eta estrategia didaktikoak. Nola egin eskaintzen, ikasleari eskaintzen diogun inputa guztiontzat ulergarriagoa. Nola egin ikasleei edukia prozesatzeko, elkarrekintzan ere prozesatzeko, eta pentsamendua adierazten laguntzeko ze estrategia erabili. Horren inguruan baditugu betidanik, bestela ez ginateke dauden lekuan egongo, baditugu bidean, ezta? Hor sartzen zaizkizue dituzuen irakurketa planak adibidez, inputa ulergarri egiteko momentuan. Hor sartzen dira elkarrekintzaren inguruan, ahozkotasunaren inguruan sortu diren ekimenak. Hainbat eta hainbat ekimen baditugu halako kezkei erantzuteko, ekimen horiek biltzea, partekatzea eta komunean jartzea da eskatzen dena. Eta askotan bai arazo hori izan dugula, ezta? Ditugula gauza desberdinak, ingleseko irakasleek hau daukate mintegi baten daudelako. IPiek daukate beste zakizer, beste mintegian daudelako. Ahozkotasuneko mintegia hemen dago eta Ulibarrikoak erabilerarekin bueltak alabiltza. Hori guztiak kaxara ekarri behar ditugu. Konpartitu, partekatu, ikusi nun ditugun hildo komunak eta badaude, erantzunak esaten nun bezala, ez dialako desberdinak, horien dira kaxara ekarri behar ditugunak. Adibidez. Gela barruko prozesio sozialen hizkuntza adierazleak. Gela barruan bizitza soziala dago. Eta oso errepikakorra egiten dena. Eta hor, harremanetarako hizkuntza mota bat sortzen da, eta hori antolatu dezakegu, identifikatu dezakegu, horren adierazleak identifikatu ditzakegu, eta bildu ditzakegu. Ingelesean behar ditugu, eta zerrendatzen ditugu, euskeraz ere, zergatik ez, identifikatu, zerrendatu, eta ikaslei eredu moduan, edo lanketarako baliatu. Prozesu kognitiboan hizkuntza adierazleak. Konparatu, sailkatu, deskribatu, hori guztiak komunak ditugu, ezta? Ikasgai guztietan ari gera, funtzio kognitiboak duet bideratzen, horiek ere metadisiplinarrak dira, pentsatzen ikasteko prozedurak dira, horiek nola adierazten dira? Ze hizkuntza adierazlera bizi ditugu oso horiek egiteko? Egiten ditugunean beti dago txanponaren bestealdean hizkuntza. Horiek egiteko hizkuntza erabiltzen dugu, ze hizkuntza mota da? Berriro ere, gure ingleseko esperientzia ikusita hor, izugarrizko hausnarketa dago, eginda. Hemen adibidetxo bat emango dizuet, baina horrelako eredu pila bat ditugu eskuartean momentu honetan. Zer da definitzea eta nola definitzen da? Zer da klasifikatzea, sailkatzea, hortarako ze hizkuntza erabiltzen dugu? Eta bar, eta bar, eta bar, eta bar, eta bar. Euskera zelote dugu hau behar ere? Baute daukagu definituta, zehaztuta, argituta, zerrendatuta, ze hizkuntza sortzen zaigu ikaskuntza, irakaskuntza prozesua. Baute daukagu horrelako adierazlea referentzia bat ikaslekin lan egiteko, eredu gisa emateko, baliatzeko, beraiei ere, adierazten dutenean irakasteko. Ba, behar dugu da, eh? Hiru hizkuntzetan behar dugu. Eta frantsesez ari baldin bagea, lau hizkuntzetan. Eta jarra ditzako nahi dizuten hizkuntzetan. Tresna kutxa, ezta? Eta hemen elementuak berdin zaiz hizkuntzatan ari geran, eta nundi gazto zen, eta zertan ari geran, komunak dira, gure gurpitxoak hor daude, guztion eskura. Baina hori ez da nahikoa. Gero gutako bakoitzak, disziplina bakoitzak, bere bizikleta mota erabiltzen du,
eta bere zereginetarako. Eta hor, beste hizkuntza mota bat, beste hizkuntza erabilera batzuk, sortzen dira, irakurketaren adibidearekin jarraitzen baldin badugu, matematika problema baten ebazpenak eskatzen duen irakurketa estrategia, eta historiako testu luze baten laburpenak eskatzen duen irakurketa estrategia, guzti desberdinak dira. Historialariak bereak irakatsi beharko ditu, eta matematikariak bereak. Hortarako aurretik jakin beharko dut zintzuk dian, ezta? Hori da. Jakin beharko dugu gure zereginak, bakoitza gureari begira, ez? Orokorrektasunean, ea hauzkotasuneko jardueraren bat sartzen dudan nire matematika klasean, baizik eta nire matematika klasean pentsatzeko, elkarrekin aritzeko, pentsatzen duten hori adierazteko zer behar, ze hizkuntza behar da. Hori, bakoitzak dakigu eta bakoitzak hausnarketa hori egin behar dugu. Gure zereginek sortzen dituzten berezko hizkuntza beharrak identifikatu egin behar ditugu, behar horiek sor ditzaketen arazoak aurrikusi, urpintxoak behar ditut edo ez, barra behar dut edo ez, bakarka joan daitezke edo ez, mendin bizikletan jarri ditzaket edo ez, horren arabera, erabaki behar dut nola lagundu eta hortarako estrategiak eta euskarriak, kutxa horretatik asko eta beste batzuk disziplinako berezkoak, behar ditu. Nik uste, idea klabea gure hezkuntza sisteman eta gauden egoeran hizkuntza agerian jartzeko, etengabe agerian jartzeko beharra da. Etengabe behar dugu, egiten dugun gauza guztietan, matematikakoa, zein futboleko monitoreak. Zen horrek ere, matematika euskaraz egiteagatik, futbolean jokatzea, ba, uste, ez dela gauza bera. Futbolean jokatzeko euskera, ba, futbolean ikasi beharko da. Bueno, gurotzen maiz, eta. Hizkuntza agerian jartzeak eskatzen diguna da, Pauline Gibonsen, zea da, baina polita da egiten zait, hizkuntza betaurrekoa jastea. Etengabe, egiten dugun guztiaren atzean, kristal horrek zer daukan, barruan hori etengabe agerian jarri da dugu. Beraz, hizkuntzako bitaurrekoa jartzea, importantea, eta horrek zer esan nahi du? Ba egiten ditugun gauza guztietan, begiratu behar diogula hizkuntzari. Jarduera bat, gelarako jarduera bat diseinatzen dugunean, begiratu behar diogula zer egingo dugu, eta horrekin batera ikusi beharko dugu irakasleak ze hizkuntza erabiliko duen, eta nola egingo duen ulergarria, ikasleak zer egin behar duen, eta horretarako ze hizkuntza behar duen, hizkuntza hori daukan edo ez daukan, eta ez badauka zen laguntza emango dio dan, eta ze euskarri emango dizkio dan laguntza. Eta pistak baditugu, eta horiek metatzea eta biltzea izan da, ezta? Hizkuntza irakasleen zer egina, hemen hizkuntza irakasleak honen ginen guztiak, ez dakit denak dira. Zein da gure funtzioa? Batetik, gure zeregin propioa ditugu. Literaturak ematen dizkigunak, eta hizkuntzak ematen dizkigunak, tresna kutxa hori eta zuen disziplinako hizkuntza behar berezi horiek erantzuna, berbera, era berean gure erantzukizuna da, baina badaukagu seguraski funtzio importante bat prozesu honetan, eta hau da, guk badakigula hizkuntza betaurreko horiek erabiltzen. Guk badakigula betaurreko horiek, betaurreko horiekin eginkizunei, zereginei begiratzen, eta hor dagoen hizkuntza agerian jartzen. Eta hortan, laguntza beharko dute, ikasgaietako irakasleek ez daukatelako begira da hori, ez da? Hizkuntza irakasleek baditugu estrategiak eta baliabideak hizkuntzan laguntzeko. Hori da gure zeregina. Eta hortan baditugu. Horiek ere badira kutxa komunea elkartzekoak. Eta, seguro aski, orain artean bezala, eta azken urte hauetan bide luzea egin dugu horren ingurua, jarraitu beharko dugu hizkuntza akademikoari leku baten ematen gure ikasgaietan. Era sistematikoan hainbat prozedura, hainbat adierazle, baliabide eskaintzeko momentuan.
besteok erabili eta baliatuko dituzten hainbat prozedura eta baliabide sistematiko lantzeko lekua bada hizkuntza. Eta amaitzeko, hasierako mezuarekin bukatu nahiko nuke, hizkuntzaren trataera integrala, guztiok elkarrekin, elkarlanean, ipar berbera markatuta, eta ipar horretan indar guztiak metatuta, esperientziak eta ezagutza guztiak metatuta, talde lanean aritzeko gaia da, eta hortarako daukagu hizkuntz proiektua, hori ere oso bihurtzeko adet, eta iruze zait, eta posten naiz, emaitzetan dagoeneko ikusi dela, ez da. Pentsatzen jartzen diran hezkuntza komunitateak bidea egiten dutela, eta hobetu ere egiten dutela, beraz.